Beste ahotsak. Beste ahotsak. Beste ahotsak. Beste ahotsak. Bueno, kaixo, eta ongi etorri. Gaur salto indau kontinentez. Gaur Afrika alde batera lagako, eta Asiara ero Txinara gerturatuko ga. Eta hemen daukagu gaurko gonbidatua. Kaixo bat aldeon. Bani kinju naiz, izen ofiziale kinju da, baina Bergaran aito modan ezagutzen dozte. Eta, goetala urte daukat. Eta santete moduan, Bergarakoa naiz. Ongi etorri. Asko. Eta, zure historia buruz, zu Bergaran jaio zinan, o Txinatik etorri zinan? Ni jaiotzez, Espainia, Euskal Herrian jaiotakoa naiz, Barakaldon exactamente. Baina jaio eta esango neban igual urte bat edo 2 urterekin, esango neban nire arrebakin batera jun ginen Txinara. Nire arrebakin nimea bat txikixago nez, nik uste 2 urtekin jun nintzela Txinara. Eta han paso neban beste 3 urte, 5 urtere arte, más o menos. Eta 5-6 urterekin berriz bueltan, hemen Espainia. Baina, lehenengo arrasaten usto paso negala urte bete. Eta hori da, LH-ko lehenengo mailatik aurrera ja Bergaran. Sei, 7 urterekin ja Bergaran. Eta zela gogoratzen duzu, zure urtzarora bueltatzen baza, zela gogoratzen duzu eskola garaia eta hizkuntza ikastia eta hori dana? Niri beti galetzen dozte, zelan ikasi duten euskera, euskera berdera, eta klaro. Beti esate dut, txikisa zarenean dana da erreixa ikastia. Eta klaro, lehenengo eguna ez ditut ondo gogoratzen, ze txikisa nintzen, eta ez daukat horrelako memoria asko, baina ni daukaten memoria da, ez nebala aldaketa asko nota. Igual, etorri berri nintzen dian, igual ikastolaren nintzen juten, beti izan jai eguna moduan, eta hori. Zinuan nola ez daukazula oroitzapen Nikola zailtasun ondirik, igual txikitxo izango zinen, eta era naturalian. Claro, txiki izan da igual ezinen konstiente bez, desberdintasun asko igarri dozu ez, bai eskolan ego, zakit. Eskolan hasi nintzen, Bergaran hasi nintzen eskolan, eta esango neban aldaketa ondizena, igual, beldur, ez? Tipo, ez nekizien zelan komunikau lagunekin, irekasleekin, eta ez dakit, baina poliki hori, ez dakit 2 hilabetera edo ja, ez dakit zelan poliki euskeraz hasi nintzen ikasten, eta, hori. Ondo ya ikasi duzu euskerak. Bai. Eta zer moduz, porque ya zu euskalduna za. Hori da, bai. Eta, ni Bergarakoa naiz bai, baina ikusi nahu beti zuk daukazu harrema ona gentiakin, musikak, eskola musikak eta lauko gauzak, zeak ondo adaptauta zarete ez? Hori da, bai. Nik baitza esaten dut, txikisa etortzen zarenean beti dago bentaja da, Bergarako jendia txikitatik ezagutu gotzula, eta hor dago gertutasun handixagoa nagusi jau etorri bazina baino. Txikisa bazenean samaz, zelan da, ontsa japonez irritzen jatu, baina. Mas mono, erdera esan mas mono, orduan ez, tipo, daukazu tipo, exotikoa za, eta orduan, jendeak zure gana gerturatzen da, eta dago eso. Zaka erreza da, ez? Hori da, txikizanean dara erreza, baina gero ja. Gero ja bizkatea... Hori da, bai. Eta zuk uste dozuela, bai eskola mailan, ero herri mailan, euskaldun bezala ikusten zaitxuela, ero... Ez dakiz zer esan. Esango neban, igual, txikitatik ezagutu dozten jendeak, euskaldun modan ezagutu dozte, eta konsideratzen dozte, baina igual, jaio berrizak edo gaztiak edo, esango neban, txinendar moduan ikuste doztela. Eta zuk, zure burua zela ikusten duzu gixau?
ni batzutan galdera honekin ukitzen duda, ez? Zeka, ni jaiotzez euskaldun naiz, espainiagoa naiz, baina gurasua txinatarra ditut, kultura eta, etxean jarretu duten tradizioak beti txinakoa esan dira. Eta, ni batzutan, eta horregatik, txinatar mugan konsideratzen ez, baina, bueltatzen manez txinara, hango jendiak igual ez duzten txinatar mugan konsideratzen. Eta, orduan, nire ez dakit zer naizen benetan. Batzutan naiz txinatarra, bezatzutan ez, eta, nire hori askotan ejat importazko. Azkenan papel bat, eta listo. Eta txinatarra bizira Bergaran, o zure familian bakarik da? Bergaran, ontxe bertan usteo gare lau txinatar familia, hortik bi, guga. Pero beste bi, ez ditugu ezagutzen, baina, ez dugu ondo ezagutzen, baina harreman ditugu eurekin. Eta zuek etxean, suposatzen dut, txinatarrez komunikatuko zatela, eta ez? Tanatik pixkat. Baita gazteleraz, euskeraz, bai, ez, guale nahi arrebekin. Hori, nahi arreben martian, arreben artean batez euskeraz erabiltzen dute, ez dakiz baina euskeraz. Gero, ni eta arreben eta ikzarrenarekin euskeraz eta txineraz, mena txino mandarin, hori asaltzu gaukat. Eta gero, gurasoen artean, batez amaman dagoenean txineraz, baina dialekto batez. Zeklao, amama, ja bastante nagusisia da, eta bera txikiz esan epoka horretan, txino mandarin ondio esan euskeraz, esan hizkuntza ofiziala, eta herri bakoitzak, alde bakoitzak zukan bere dialekto propioa. Eta nire amamak, justo txino mandarin ezaban ikasi, ez daki txino mandarin, eta horregaitxik, dialektoz itzen dugu. Amamarekin, amaman dagoenean batez dialektoz, eta bestela gurasoekin txineraz, batzutan mandarin, eta bestatutan dialektoz. Eta zu txineraz, haos ondo, baina idatziz, eta guretako beti badago esaldi bat, ez Itzutotan bokoitzean pita hoitzen doztala, ez dut lako uste oso egokixadanik ez, baina zela guztu beste nago gina mamaduta bisok olako jarnaldi bat zuzien antirrazistak eta horko parte hartzaile bat antirrazista zanak, zan zeban, zela zan zeban. Es que no suena a chino, bezala, es como, ez dugula ulertzen oso zaila dala, ez? Ordan beti fama hori dauka hizkuntza zaila dala, eta zugori idatziz eta alfabetuz hortean, ikasin biako da, klaro. Nire kasuan, nik kasi goten txinera da más ahos-ahoskua, ez da txinera idazten da moduan eta más formal. Eta, nik adibidez ez dakit idazten, idatzi eta irakurri oso gutxi, igual karaktere simpliak, baina irakurri gehiago izango neban, idatziz baino. Eta arrebasarrena, bera bai daki irakurtzen, bai daki idazten, hitz egiten baitza. Eta, de hecho, hemen Euskal Herri edo Espainia mailan egiten da inglesa egiten moduan nivelan azterketak, bera kasunetan dauka ja nivel altuena, dala HSK nivel 6, da como ingleseko proficiency guzti dala, eta horban bera ja bastante, txinera bastante ondo, orzak irakurri idatzi eta hitzekin ja bastante ondo. Forma hoin da horretan, ez? Zer bestean justu ikusen eban lako influencer bat, era jatorri txinatarra baita, eta esate zean, bai, nik kurrikulinen jartzen dut, bai, txinatar, klaro, badakit, bai, baina, klaro, gero bain lanpostu betetzeko ero, bastakit kapaz ikusteko noan nire burua, ez? Osa, nire ama hizkuntza da bai, baina, klaro, hor alfabeto biasa. De hecho, nire kurrikulian bebai dago jarri txinatarrez dakitela, baina gero parentesis aztean espada jartzen dut irakurri eta idatzi, pixkat bajua, baina txineraz berez badakitela. Home, klaro. Ez badakizu zelan bete, zehose jartzen duzu. Oso ondo. Eta pensamen duzu egun baten, zu kamion goaza, baina, claro, pensamen duzu egun baten volta China, zerran jarri ofizio. Buelta hau, baina opor moduan. Bai, bizitzeko moduan niri igual asko komplikautuko jaten, esan dut moduan, idatzi eta irakurri hori ez dakit. Eta, hori alde batetik eta bestetik ara mugitu banitz,
hango egoera edo hango jendean etako dana berrizak dira, eta lagunak itxeko eta, batez be lagunak itxeko eta zaiago esango zen. Nik hemen ja nire bizitza dagoa, nire lagunak ditut, nire taldeak, musikago taldeak eta holan parte hartzen ditut, eta han dana berriza danez, bilagun biako zen, eta, Joaten za maiz, ero... Bai, udaro ez, baina igual 2 urtean behin edo lehen adibidez, gaztean nintzen dian 5 urtean behin jumia ginen derrigorrez, pasaportea berritzeko eta angon asintotea berritzeko. On ja dien nagozean naizenez, pasaportea berritzen da 10 urtean behin. Eta horregan, kasu honetan tokatzen jat, hemendik 7 urtera, baina, igual aurten edo joeten gara txinara, eta, ez dakit. Eta hola, ze da geixen, ara joan zanian, ero anegon zanian, ze da geixen gustatzen jatzuna, gutzuko jatzuna ona ekartzia, ero hango kulturatik ero zer baliotxua zuretzat. Ona ekarri ezingo esan, ze niri asko gustatzen jatia. Eta hango janari zago ezin da ona ekarri, azkenean, sanidaren gauzen gaitxo, ezin da ekarri. Baina, gero txina behan haundisa izan da, ez dakizu zer ekarri. Ni nahiz toan alde batekua, eta zona hori bastante txikisa da txina konparaututa. Eta hango espezialitatea justo dia janarizak, eta ezin da ekarri. Bizaten dara askotan, ez? Hori jatetxe txinatarretan eta hori janari txinatarra bego ez dakik leuneuko nian jaten dugun. De hecho, ez da... Justen bozu restaurante jatetxe horretan egoten da arroz 3 delicias erroitu primera, hori ja bakizu ez dela txinatar 100%. Hori ez bozu ikusten ja aldozu pentsau txinatarrala. Habidez, Gasteizen dago hola restaurante txinatar bat, txinatarra dana benetan, eta dago, ez dakit, lehengo autobus parada digertu ustak ez lehenintzen, baina hango handago, eta ondo irekitxe jarretzen dago, osea, batzutan nik aukere auketin bian barra juten zure jatera. Kuriosua da, ez? Osto etxian. Nik aldero baldauka, nik, txinatar asko ez dakizen bergaran bizita zuek familia eta hori, baina askotan txinatarra igual ikusi beti, Basarrak, hori, bezala, jan etxe bat bakarrik. Enpresak eta hori normalian zure jendean lanak hor, beti negozioakin? Gauzia da, ona etorri dien txinatar lehenengo generazioa, demagun, no? Etorri dien Espainiara, zelan da, hizkuntza jakin gabe, eta ikasketa barik, eta hori ja Espainian lan aitzeko zailagoa da. Eta hori ekiritzeko edo lanbideik errexen edo beti izan da, edo basarra, edo jatetxeak, edo bestela fruteriak, gozoki dendak, eta hor ez daukazu zeuzetan forma hobiarrik, hizkuntza pixkat, matematika pixkat, eta horrekin ja aurrera gota aldozu. Zuk ez duen enpresa baten sartzen bazak, hor igual formakuntza bat behar dozu, eta jakintasun bat, eta ona etorri bien txinatar lehengo generazioa, ez dauke jakintasun formakuntza hori, eta horrean zaiago zen. Eta horra gaitxik, txinatarrien lehenengo generazioa beti izan da, edo jatetxe, pasar, fruteria, ondo. Eta hoen zuek, hola ikusten duzu zailtasunik lan munduan sartzeko diskriminazioa dagoela, ero esango zeinuke, hola esautzen duzun jatorri txinatarra dauken gaztiak, eta ze komentatzen da, bero... Irisetan ez dakizela izango dan, edo Madrilen kapitaletan ez dakizela izango dan, baina Euskal Herrian izango neman, edo bentzan niri tokau jat, enpresa bastante hon bat, ez dago lako arrazikiriarik, gero enpresa txikisa izan da bebai gertutasun onditxagoa dago, eta nire kasuan bastante suerto neukiot, eta ondo... Gustora. Gero ezakinek askotan antzematen dut, ez? Beti igual degoten ez alerta, eta ikustote jendiak bai askotan hizkuntza ero ez dela zaintzen, ez? Igual askotan, txinora noia, ez?
Hani beti hor, bazarrera, ero beste, zela ikusten dozuzuk, olako komentarixoak ero... Bueno, nire, egisa da, hori nire jatetxean behe pasatzen da, eta entzuten dut, jendiakin telefonuan, ez dakit, gure jatetxeaz aparte, zelan da, taberna bat ere bada, eta bertara etortzen diren kuadrilla batzutan ez dute, txinora noia, eta alako gauza, niri, hori nik hori normalizatu daukat, jati importa, baina bai, niri lehen bai importatzen, lehen importantzia gehiago motu gotzen, gustatzen jaten, Dragon Orientalera jungo naizela, edo nire ama begoa da, eta horan begona noia, eta olako izenak erabiltzea. Txinora jun baino, oina gutxia. Ja, oitxusa, hori txarrez oitxusa, baina nik uste dut hori zueko oitxu biharrian, gukimiako genuela esfortzu hori, ez? Bai, azkenean hori da leku bat, edo nun dagoen, askar azaltzen da, esan biharrian nago ez dakin nun da, Baina gehiago humanizatzen da, esan duzu bezala, ez urama bego, esan duzu, ez begona noia, ero, hemen nago begonian nago, ero, Dragona... Nekixen izena bez, behitu. Ez nekixen zola ditzen zan. Zela esan duzu, Dragon Oriental, nekixen hori izan hori zeukala, ez. Baina, nik uste dut hori esfortzu bat, inbiako ginukela, ez askotan, gainera konnotazio negatibo batekin bezala erabiltzen da bebai, ez, igual zerbait objeturoak ez, que te las comprado en el chino, olako gauzak bebai askotan, ez da bakarrik ezatea txino bazarri izan beharrian, ez, askotan zela esaten da, no se konnotazio mate jakon horri, ez. Ordan hor nik uste baukula bebai, entzuliak pixkata zauzna hartu. Ni gaur behian neban komentau, dala urte betero ikusiko nebala txinaz deitzen dan film bat, zuk uste dut ez zula ikusi ondiokan, ez? Eta, nik sufritu neban pila bat pelikula ikusten, ez dakit, igual sensibilidade ondixo daukat, eta gisa da, komunitate txinatarraneko urruti daukatela, baina gisa esan, ez dakit, nire sentsazioa izan zen, bertan ematezan, komunitate txinatarren irudisa ero, estereotipotan guztiz jauzita zegoala, erakusten zegoala, igual familia eredu oso zorrotzak, oso itxixak, muga asko jartzen zebela seme alabei, eta, igual hola izan lehik, zuk zela ikusi dozu, ez? Nire ditzu jaten hori pixka gogorra zentzu horretan ze irudiero transmititzen zeban pelikulak. Zuk ikusi dozula zela bizizan dozu. Bai, pelikula horretan ikusten dana da txinatar edo txinatar sozietatea, bi edo hiru ikuspuntutik, ez? Batetik dago ez dakit zelan euskaraz adoptautako txinatarra, gero bestetik jaiotzez txinatarra da, nire moduan jaiotzez Espainiako izango zen, baina gero guraso txinatarrak ditu, baina ondio txikisa, eta gero bera arreba, dala bere kasu ez da gezaren izango zen, bere kasua da justo nire berdina, jaio eta gero txinara junzan, eta gero 5 urterekin gurasoekin hona etorri zen. Eta hor... Era bero emezazpi... Hori da, emezazpi urterekin, hori da. Hor ikusten dana da, nik esango nahan bastante ondo reflejatzen dara, baina, kasu estremo baten. Ez dala benetako gaur egungo txinatar komunitatea. Igual, estremo bat, estremuko... Kasuren bat egon aldala hola ez, baina orokorrian irudi hori transmititzen da. Uxeran, uste Madrilen dago nauso batero komunitate txinatarra hundixa dagoana ez. Eta hori ikusten, gauza asko ikusten dira, ez? Pelikulanik baiko kritikotasunez hola aztertu neban, inkluso dago horre pertsona txuri bat, joaten dala bazarrera erosketak egitera, eta hor komentatzen dotza, ez? Laizter gabonak izango diela, eta hori erregeetako Parisa, itxiko beren alabiari, eta amak esaten dotza, ez? Erek ez debela gabonik ospatzen, erek beste ospakizun batzu euskela, eta Parisa beste momentu baten, eta pertsona txuri hori kriston sufrimenduak, pero, baina zela jatzut mango, zelako sufrimendua labarentzako, eta inkluso, eltzen da erostera bera Parisa humian dako, ez?
Zu zela bizizan dozu hori, eskotan eskoletan eta nirakasle esela, hori gabonak eltzen dienian, olentzero, eren etxera zatortzen, ala bai, hori bai pixkatxo bat ikuspegi hori neska horre daukana bai, ikusten dut jendia daukala espena hori, ez da ospatzen. Zuek ez dakit, horre jartzen da ez da ospatzen, baina ez dakit zuen kasua zela izan da. Bai, berez, pelikulazetan guk ez dugu ospatzen, baina, olentzero ez da ospatzen, olentzero eta erregiak ez dira ospatzen. Eta gau, ni txikisa nintzen dian, ez ginen ospatzen, baina, klaro, txikisa izan da nire txinatik etorri berri, ez nekisen emengo kultura zebala olentzero eta erregiko jaixak eta egun horretan opariziak egiten zirela, ez nekisen, eta gau, orduan ez nuen hainbeste sufridu hango pelikulako alaba txikisa moduan. Bueno, igual zan gehiago pertsona txurixan pentsamendu hori, ez? Osa, nik uste ondezkati jabe hor zegoela... Bai, bera nahi zegoan, mea, klaro, ikusten da, pasik izen, ez itzala erregaluko loko zegoz ikusten zan bitxa. Bai, baina igual drama hori, ez? Gure ikuspeget ikusi aldoguna, ez? Batzutan igual naturaltasunez bizi dozuela, gure etxian ez da ospatzen, gure etxian beste jai batzu dauzkagu. Eta hori adibidez, klaro, zuke igual eskolan ospatu dituzu Euskal Herriko ospakizun asko ketxean ezeinak ospatzen, ez? Baina Liberian ospatuko zeinu zen hainbat gauza, eskolan igual ez eukala... Hori da, bai. Zakitez, hori ez dozu bota faltan, igual eskolan bebai keinu txiki horrek, ez? Zuen dako importantia dan jai horrei, ero aipamen bat, ero pixka bizitzia be eskolan zuena, ez? Hori ez dozu bota faltan. Bueno, Txina hain urrin egon da, zaila da hango jaixak edo festak ona ekartzea, hemen noiz dien jakitia, baina beti dago festa bat, jai bat, beti goratzen dana, dala urte berrizia txinetarra. Eta hori beti edo ikastolan akordatzen daiz, egun hori tokatzen denean, edo egun hori gerturatzen dagoenean, beti galetzen dozten noiz da Txinako urte berriza, eta nik esatu beti da, beti ez, hau aldatzen doia, jargizan arabera, eta tokatzen da, aurten tokatzen da, martxoak ez dakiz zer, tokatzen da, otzaiak ez dakiz zer, beti egun hori iristirean, edo interneten bilatzen dute, eta egun hori iristian, felicitatuen dozten diri. Bitu, eta politxa, ez, bintzek keinu txiki horrek eskertzen diela, ustat importantia dela, ez, askotan, oin zalantza dar, ez, hemen ospakizun asko be kristautasunak indauke harremana, orduan hemen pixkalaikotasun hortatik festa horrek kendu, ero bez, eta nik askotan esaten dut, ez, beratzen nahi izango litzake, dan egisa da batzutan, irakasleak ez dakixela, ez, ero ez daukala kontzientzia hori, baina bazkenean danok sentitzia eskolan zuriak bai daukala lekutxo bat, ez, hori be interesantia dela, eta identitate aldetik ero be beraz garrixa, ez? Eta hori, eta kulturak eta hori, zer daukazu egantzak Euskal Herriako o kirola o olako gauzak, ez? Altzera zure kirolak nazionalak? Gure kirol nazionala, Txinako kirol nazionala da pinpona. Uste pinpona da. Pinpona eta, zaretan pinpona da badminton, ni bez dakit egon. Ez dut oso ondo segitzen. Baina olako zehose bakit hori Txinan bastante asko jolasten dela. Eta, kirolaz aparte Euskal Herriarekin edo Espainiakin antzegotasuna esango neban gauza gutxi. Gauza gutxi. Izango ez da, egunean 3 aldiz jaten dela, dagoela eguna eta gaba, eta listo, baina bestela. Bestela berdi ez berdi. Claro, eske gisa da oso ezaguna dela guretzat. Bai, eta nik uste dut igual mitos, ero estereotipos beteta daukogula, hola, zukzoz, todozuela, ze guztoko gatu nesatea behitu. Zuek petatzen dozue hau guretaz, gutaz, baina ez gaola, ero, ze uste dozuela, ze ideia oker, ero, ze aurre iritzi darela zuekiko, ero, igual zure gura zuekiko, ero komunitatearekiko. Bai, gogoratzen dut lehen, oina gutxiago, baina lehen galdetzen, bastante galdetzen zozten, ea txakurri jaten ginen, txakurra edo katua jaten ginen. Eta gau, nik adibidez ez dauka probauta, gura osoak ez da. Eta baina gisa da Txinako leku bat, ez dakit nun ni bestakit nun, baina hor bai jaten dela, edo hor dago tradizio bat jaten dela, baina esango neban Txinako beste leku guztietan ez dela jaten, bakarrik zona hori. Eta ez dakit zer gaitxik, edo justo tradizio hori, edo kostumbre hori zabaldu dan, edo hainbeste zabaldu dan.
baina da justo leku bateko tradizio daukat. Hori da, mundu guztia, leku guztien bakoitzak dauka zer... Estereotipuak, India da beia ez da jaten beia, no? Ez indian ez. Sakratua, Eta ze guztoko jatzen nola jendia jakitzia, ez? Komunitate txinatarri buruz, ero zuen kulturari buruz, hola zeo zer, irutze gatzula interesgarri xa ero, eta jendiak igual ez da bela ezagutzen, ero... Betxu, esango honean, hemengo jendia dauke ideia moduan txinatar geixenok, edo asmo geixenok edo danok, oso listuak edo ikasle ona garela, ez? Nire kasua adibidez ez da. Osea, hori gezurra da. Osea, hori gisa da, beste mito bada, bai. Hori da. Baina... Hori egisa da, Madontza, bai. Porque nik ikusi dugu, mundu guztia gaur egun da gauzak txinatarra, ez? Senegal behitxa, ez? Da denda guztiei produktuak txinatarra da. Telefonuak bebai, gaur egun bebai, mekadioa da txinatarra, hori da, nerezat, hori pensatzen dugu, ni bebai, haber zu eze... Eze genetika dagoen, ez? Ni ez nintzen ikasle oso ona, txarra bez, baina, tarteko bat. Baina, gero egisa da, gurasuak bai diala bastante zorrotzak. Adibidez, nire pasau izan bat, eta pelikulan bai pasatzen zan. Naiz eta dana aprobau, dana gainditu ez daki 7-8 gurasuak zuri bronka betatzea edo kastigatzea. Geixau eskatzen, ez? Hori da, beti, txinan dago kompetentzia asko, nahi dau zure seme alaba izatea klaseko onena, eta, klasiko honena izaten bazak, aldozu zure familian, hori, ez da euskeraz, esan, eta, como zu, dago zula, ez da euskeraz. Erakutzi, hori da, zure semea, presumidu, ez dago zula... Arrotasun horrekin ezatia, nire semiak, ez dakize lortu dau, alabeste... Badago la kompetibidade hori, ero... Hor pelikula ikusten da, ez, batzun artean, ero semiak, ero... frakaso hori, zerla ikusiko zuen lanian, jatetxian, ez, ukin biako soinuan hau, ero... Presiño hori lortzeko, gurasuak ez da bena lortu, ero... De hecho, ikasle nintzen nian, beti komeratzen zen nire notak, nire lehen guziniakin. Naiz eta, bera etorri izan txinat, bera nire guan etorri izan txinatik, ona, bera txinan jaio zenez, etorri zanean urte bat errepiko izan behar zeban, eta orduan nire urte maila berdinean zegoen, bera kastizeko zan demea, maila berdinean ginen ikasten, eta beti hau ginean beti notak konparatzen. Eta nire jaten gustatzen, baina... Eta zuek, adibidez, senegaldarrak dauke ohitura handia ikusten badabe pertsona bat identifikatzen badabe hau senegaldarra da agurtzeko. Zuek hola irekisa esate ikusten mozu baten bat jatorri txinatarra daukan agurtzera jotzen dozu, ero... Agurtzera, kalian ikusten mozu eta agurtzera esango nahan ez? Ez bozu ezagutzen, ez bazara joten, ez dakit bere dendera zeo ze erosio zulako edo jando zulako, horretaz gain, ez dugu agurtzen, baina ez dakit besten kasuetan nola da, baina ni adibidez juten ba naiz denda batera, jatetxa batera ikusten bau txinatara dela, txinerez egite jat. Ez dakidan erraztasun hori dagoatela edo ez dakit, ejat irtetzen erderaz. Eta adibidez, aurrekoan jo nintzen lagunekin Bilbora, hango jatetxe batera, txinatara zeuan, eta ni txinez egiten dutzen. Ondo. Eta gertago jatzu, horra gertzen da estena bat be pelikulan, ez? Adoptatua dagoen aurra sartzen da bazarrian, ikusten dau dendarixa hasten da berai txinatarrez hitz egiten, eta klaro, hor neskatia blokeatzen da guztiz, ez? Holako goeran batero toko jatzu galumeren bati txinatarrez hitz egin, eta hori gero adoptatua dala, ero kontura hau, ero... Oingoz ez, Bergara txikisa da, eta ez da hori tokau, baina alda tokau, alda pasau, zer,
nik esatute moduan, nik ikusten badot jendia txinatarra dela, edo, bai, txinatarra dela, txina ez egiten jat, eta gau, pasauleke ume hori justo adutoko esatia, edo justo jende hori txinako ez izatia. Nik ez dakit diferentzez den txinakoa dan, koreakoa dan, japonesa dan, igual txinera ez egiten jat, ez da txinakoa eta ez da ulertzen. Bai. Oso ondo, Aitor. Bueno, bukatzera nik pensaun dozo zer, badakuzu Bergara urtero, dauko jai bat kulturarteko eta, Txinak eta Senegal daugo bizkat antza kirola berdinak, ez? Gure lucha, gure kirola nacionala da broka senegalesa. Eta Txina usaru da sumo... Uztak hori japonez da, no? Bai, sumo japonesa da. Sumo japonesa da. Porque pensain dago, Zuzerin, zuzerin zuetan nik, ez? Broka... Azartuko zina mamadun aurka. Ez. Ni kirol salia naiz. Zeiatzen ez kirol pixkat egiten, ni naiz más musika salia. Baitu, igual una fusión, musikarekin fusiño bat. Igualin aldo zue, igual hortik errezau. Ondo, azkenengo mesuren batero entzulia, izi guztoko jatzunala maitzeko zerbait, bero Aitorrek, kinju esan duzu ez? Bai, kinju. Ze ametz dauzkazu, ero ze guztoko jatzunala dieraztia hola, amaitzeko itxiera emateko programai. Nik, esan nahi duena da, Txina ezagutu nahi gozu, Txina ina hondi xaganez, nik ezin du representau Txina zelakoan azaltzea. Txina ikusian egozu, aprobetxau, ez dakizeba azken delitzen Txina modan dago. Eta gainera Espainiakoa bazara, daukazu hilabeteko biza edo baimena, lehen zan amaguztu eguneko ontsi daukazu hilabete osoko baimena, aprobetxau guda baten edo aste santure baten Txinera jun, ezagutu, ikusi, eta, hori izango zen. Oso ondo. Denbora da, argazkina? Depende. Depende ze, claro. Depende, ez dakiz, juteko guztu ala 12-13 ordu, bueltatzeko, beti ordu bagixia. Ez dakiz ego. Ezkon eskalak eta hori da. Eta han pertsona beltz bat entzat, gupeia ditu unian begaitxe pentsa behar dugulako gauzak, ez? Pertsona beltz batekan zer realitatero... Txinan... Ez dakit, badare, bakit darela. Ze ikusten dago programa bat, programa Txinako programa bat, eta ikusi dut Txinako iparraldian dagoela jatorriz beltza bianak, eta txineraz beha oso ondo egiten dute. Bai, Senegale asko be bai, erakizen txino. Bale, eskerrik asko. Eskerrik asko zuei gomindatziaren. Eta horrengora arte. Bai.